Hego Amerikara goaz, Txente Errekondo, Arratsaldeon. Argentina begira danak gaur. Goiz osue irudiak ikusten egon gara Maradonaren hilotza bizitatzen jendea eta zema jende kalien eta zer suposatu duen honek. Ikaragarrizko indarra zeukan Argentinan. Argentinan eta mundu osoan. Argentinan eta mundu oso, baina nola bizi duten, nola bizi duten figura hori. Apurtxu bat bere biografiak izango du zer ikusia bai, ez da nondik zetorren kontuan izan da, ze lortu duen, izango du horrepe zer ikusia. Maradonari begira, mundu osue, jarriko gara geu ere, hauza honen oski, baina bestelako gatazka batzui buruz hitz egingo dugu, Perun ze gertatzen ari da, horren beste presidente bat abestinatzien, Guatemalan ze gertatzen ari da, argibideak behar ditugu, Txente? Bai, Hego Amerika ez, Hego Amerika bere penduloarekin, pendula eskerraldera, eskubialdera juten denean, aldaketak egoten dira, baina Guatemala, Erta Amerikan, Peru, Hego Amerikan, urrun, baina era berean errealitate desberdinak, baina parekotasun asko, ez? Ta nik esango nuke jatorriz, agian kolonizazio garaitik sortutako gizarte eredua, sortutako desberdintasunak, gaur egungo errealitatera erakartzen dizkigu, ez? Argi dagola, gaur egungo gizarte horiek oso desorekatuak daude, desberdintasunak izugarriak direla, violentzia dago, egon zan, denok daukagu buruan Sendero Luminosoren garaiak, edo Erta Amerikan Guatemalak ere gerrillak, horrekin parean kokatzen dira beti aurrez aurre estatua eta militarrak, gerra zikina, estatu batuak, da puzle oso konplexua, eta puzle horretan, azken aste edo hilabete hauetan, berriro ere, instituzional mailan lehendakariaren aldaketak, protestak, hildakoak, eta betiko historiak. Eta gero ematen du edozein aitzakia izan daitekeela pizgarri, onelako gertakariak izaten direnean, baina esan dakue, azkenien da, azpian bestelako desoreka estruktural batzuk daudelako, eta oso desoreka handiak daudelako, pobre eta beratzen artien esate baterako, maila sozialen artien. Bai, eta gero jatorrizko herriak, ez? Pentsa, maiak, inkak, bakoitzak bere esparruan, bere zonaldean, baina gaur egun populazioaren zati horiek beti bigarren, hirugarren edo inkluso laugarren lerrotan kokatu direla, ez? Guztiz bastartutak, ekonomikoki, sozialki, politikoki. Eta horrek ere erakusten digu, zuk aipatu duzu desorekak eta desberdintasun horiek. Eta badaudela momentu puntualak, ez da kasualitatea, pandemia madarikatu honen atzetik ere, sortzea olako iskanbilak, ez? Guatemalaren kasuan begibistan dago, zen olako kudeaketa egiten ari da pandemia inguruan, eta pentsa pandemia bere hiru krisi famatuekin, ez? Osasun krisia, soziala eta politikoa, eta orain ikusten duguna da politikoa. Baina Guatemalaren kasuan, egun hauetan ere ekaitz tropikalak, izen famatuekin edo bitxiekin, ez? Iota eta arazoak ekarri ditu, eta gainera arazoak gehien bat non zonalde txiroenetan. Eta estatutik edo gobernutik inungo erantzuna, Guatemalan ongo lagunek esaten dute, ez? Bai ospitaletan, ospitalak badaude, jendez gainezka daude, baina ez daude botikarik, medikuek ez dute haien soldata jasotzen, eta ikusten dute, aipatu duzun bezala, aitzaki puntuala kasu honetan Guatemalan izan direla aurrekontuak. Eta zergatik, aurrekontuetan, olako pandemia garaian, osasungintza eta hezkuntza mailan, inungo inbertsiorik ez egin, eta inbertsioak egiten dituzunean, adibidez, dietak politikarientzat, edo egiturak importante mailan ere, inbertsio izugarriak. Baina egiturazko txirotasunak, desberdintasunak, eta olako gauzak aurre egiteko, inungo inbertsiorik, eta jendea haserretuta dago. Txente, galdetu nahi dizut, honelako pandemia egoera baten, ez honelako osasun krisi baten, sentimentua, geure burutik hasita, politikariak ze urrun sentitzen ditugun, edo desapego hori egon daitekeela klase politikoarekiko, oso arriskutsua izan daitekeena, horrek agian gai bat izan daiteke behitu. Honelako egoera batetan, populismoek edo esaldi errezek edo bestelako diskurtso beldurgarriagoek zein darrar dezaketen bebai, ezta? Politikarien ganako urruntze hori, kasu honetan nola dagoen, politikariak ematen duelako, politikariak hauek Berea egiten. Bai. Bai, eta kasu honetan... Nolakoak dira? Klase politikoa nolakoa da?
nik esango nuke mediokrea, eta haien interesen aldeko apostua egiten diru publikoarekin. Ez daukate inongo arazorik lehenengo lerrotan jartzea haien interesak eta ez gizartearenak. Ez naiz eta gero haundiekin esan, haiek gizartearen aldeko apostua, kriston esfortzua. Eta adibide, beste herri, aipatu duguna, Perurena, adibidez, presidenteak, azken 9 presidenteak, horietatik 8 edo gartzelan daude, ustelkeri kasutaz, Fujimori, Toledo, bere hurrengoa, momentu honetan ere Estatu Batuetan atxilotuta dago, Alan García, etorri izan gero, bere burua beste egin zuen, atxilotu baino lehen, Humala uste izan zan gero, bata besteen atzetik, eta 9-8 edo gartzelan, edo behin-behineko askatasunean, edo prozeso judizial batekin irikita. Horrekin batera, azken gertaera, 5 egunetan 3 presidente Perun. Tan sortzen da ere politikariaren nola alde egiten dutela gehien bat gizartetik. Dago figura bat, bakantzia deitzen dana Perun, oso bitxia da, eta da epaiketa, nola esango nukenik, epaiketa morala egiten zaio presidenteari. Eta presidenteari hori egiten duzunean, zuk zeu parlamentuan erabakitzen dezula presidente hori ez dela egokia. Egokia ez denez, kentzen dezu. Eta horregatik tarte txiki honetan, baina ze klase politika topatzen dugu horrekin batera Perun. Parlamentuan adibidez, erdia baino gehiago, parlamentari erdia baino gehiago, ere badituzte irikiak, hainbeste prozesu judizialak ere, ez? Orduan oso bitxia da, aipatzen duzuna, klase politikoa mediokrea da, erabat, baditu haien interesak, ez gizartearenak, eta gero ikusten dezue, egiturazko ustelkeri kasuak direla nun nahi. Nun nahi esaten dudan ez bakarrik Peru, Guatemala, baina aipatzen badezu beste herri, ez bakarrik Hego Amerikan, zoritxarrez, sortuko direla olako errealitate gordinak. Bai, galdera zalako, esate baterako Peruko 3 presidentain denpora gitxian, apur bat Boliviakoa jarraitu genuelako, Evo Moralesek hauteskundeak irabazi, baina gero hor ze ustelkeriren bat egon dela da kanpora joan behar dela, eta ordezkue jarri eta orain barriro be Moralesen alderdikoak datoz, eta apurtxuet ulertu dugu, Perun nortzuk dira agente hauek? Nortzuk dira presidente hauek badatozenak eta badoazenak? Nork jartzen ditu? Berez, herriak, sistema presidentziala da, herriak aukeratzen duela, baina bertako kongresuak ere indarra dauka, demagun sistema hibrido bat. Kontrolatzeko presidentea ematen zaio kongresuari indar desente. Eta ikusten dezu, nondik etortzen direla, aipatu duguna, Fujimori, zerotik batean asaltzen dela, bere ordezkoa Toledo lotura zuzenak norekin, militarrarekin eta indar poliziararekin, zerbitzu pribatuak edo olakoekin. Gero etortzen da Humala bezalako militarrak. Azken finean, oportunistak direla, alderdi politiko tradizionalak ere desagertuta daude, ez daukatela ja betiko indarrek, eta zuk aipatzen duzuna, ez? Horrek zer irikitzen du, zen olako ateak, populismoa saltzen da, populismoari irikitzen zaio atea, eta horrek erakartzen digu, olako politikariak puntualak, haien agenda da, normalean, kanpoko transnazionalei, segurazki, bertako aberastasuna eman, kolaborazio, kasu askotan, Estatu Batuetako enbajadarekin, eta gero, garrantzitsuena, haien poltsikoak. Haien poltsikoak betetak daudenian, gero etortzen dira, txamponaren beste realitate gordina haien interesentzat, eta bukatzen diren moduan. Pandemia egoera bat aukera izan daiteke, hau guztia iraultzeko esan nahi dut, pandemia iritsita, benetan pentsatu nuelako nik mundu aldatuko zela. Eta orain hile batu pasata, iruditzen zait pandemia honek mundu okerrago bat ekarriko duela. Pandemia egoera honetan, eta esan dirazu, ez krisi, osasun krisia bakarrik, oso gogorra dana, jendea hiltzen da, ospitaletan, ez dituztelako hartatzen esate baterako, horrek dakarren gozea, krisi ekonomikoa eta bar. Zer gerta daiteke pandemia egoera honetan fokua, honelako herrialdetan ja apurtxuet zu bajuen zuak piztuta dauden lekuetan? Aukerak egongo direla, baina ne oso eskorra naiz, aukera horretatik etortzia aldaketa sakonak. Sistema oso poteretsua da,
baditu aukera asko defendatzeko haien interesak eta haien egitura, hori ikusi dugu beste krisi sakonean 2008koan eta ikusten dugu, ez? Bergenerazio moduko bat egiten dula behin eta berriro sistemak, orduan zaila dela, eta gero aipatu dugu sistema politikotaz, klase politikotaz, baina horren aurrean kokatzen diren askok eta askok ere ilusio handiko pertsona dira, askok eta asko gazteak, baina nik esango nuke egiturako gabeko errealitate bat dela. Eta hori oso maleablea da. Oso erraz da gaur hemen egon eta bihar ara eraman. Eta gaur puntan egon eta bihar desagertu. Komunikabideak, sare sozialak, egia da, sare sozialaren bitartez zailagoa da askotan kontrolpean eukitzea olako mugimenduak. Baina ez daude ondo egituratuak. Horrek ere, niretzat, zailtasun izugarriak sortuko ditu etorkizunean, etorkizun baikorragoa ikusteko edo behintzat epe laburrean denok kontrolatzeko. Jarraitu beharreko fokuetako bi, hasten gara gaia prestatzen, txente, eta egunero, gauza bat, agertzen zaigu. Gauza asko eta nazioarteko analisten laguntzarekin guretzat argigarriak izan daitezkeen gauza asko mahai gainean, laster izango dugu, aukera, barriro alkarregaz egoteko, eskerrik asko txente. Eskerrik asko zuei.